Gaurkoan euskeran landuko duguna TS, TX eta TZ nos erabiltzen den. Orduan, hitz bakoitzaren hasieran hemen ikusten duzuen bezala txakur, txerri, tximist eta bar, beti TX edo TX erabiltzen da. Vale? Gero, hitz amaieretan, ez beti baina ia gehienetan TS edo TZ. Loka, txitz, kamuts eta bar. Gero, esan dugun bezala, TX oso gutxitan erabiltzen da, eta adibidez, hitz batetik bere jatorrizkoak, hau da, txakur badaukazu, txakurkume, txakurtegi berdin idatziko da, txakur TX-arekin idazten bada, hor tiratozen hitz guztiak ere TX-arekin idatziko dira. Adibidez, itxasoa. Itxasotik datozen gauza guztiak, itxasoa TS-arekin idazten denez, itxasontzi TS-arekin idatziko da, bale? Orduan, ikusten dugun bezala, itxas mutil, gatzetik dator gatzontzi, beraz, errespetatzen da zeta, itxas hasten den guztia, TS-arekin guztien duzu. Hemen, tximistorratz, itxau, TX-ekin hasi behar da lehen zen dugun bezala, bale? Orduan, ikusiko ditugu adibide desberdinak, TX abukatenak. Txakur, txerri, tximista, txolarre, ikusten duzu normalean, TX-a hitzaren hasieran dagoela. Ben dago, daude kasu bi, hiru kasu txepetx, ipotx eta patx bukaeran daukatela, baina ez da ohikoena, bale? Gero, TZ daukatenak. Ikusten duzu gehienak bukaeran hemen loka, txarkatz, intz, itz, atz, zuaitz. Eta azkeni daukagu TS daukaten hitzak. Mototx, dela hileko koleta, itxaso, hautz, mahatz, izatz, boltza eta bar. Orduan, behin azalpena eta gero, ariketa honekin hasi beharko zarete. TS, TZ, TX, S, X eta Z. Orduan, lehenengo daukazue, emakume ez dena. Orduan, emakume ez dena, zer izango da, merkea ez dena. Orduan, gauzak dira merkeak edo eskolara liburuak eramateko poltsa. Zer ematen duzu zuek lepoan askotan? Non eramaten dituzu gauzak ikastolara? Diru asko duena. Badago munduan jendea diru asko daukana. Eta horrek esaten dugu direla pertsona A, B, ondartxan goazenean han igeri, ez gauzak asmatzen dituena, saltatu dut, barkatu. Asma, nolakoa izango da. Ondartxara goazenean han egiten dugu igeri. Zer da dena urdina dagoena. Erraza ez dena. Esaten duzu, ariketa hau izan da oso erraza. Edo kontrakoa denean, ariketa hau izan da oso Erizainek honekin ematen didate ziztadak. Zerekin ematen dizute etortzen denean bakunatzen ikastolara. Ondoren, bigarren ariketa marrazki hauek dituzue. Orduan, pertsona bat ez duena ikusten, jarri beharko duzue nolakoa den. Gero, animali hori. Gero, ajedreza beste modu batera euskaraz nola esaten da. Hor daukazue organo hau, beste animali hau horekin hasten dena, hau barrura sartzen garenean odako tokietan esaten dugu hori dela hau adibidez posporekin pizten duguna, eta azkena janari eramaten duguna. Hau saskibadoian ere erabiltzen da kanasta esateko beste modu batera. Eta ondoren, hemen dituzu hitzak hirugarrenean, eta egin beharko duzuna da, aukeratu zein dagoen ondo idatzita. Beste horrian, hemen gogor egin dio. Orduan, gogor egin dio, zer dagokio, honi edo honi. Orduan, irakurtzen duzu eta aukeratzen duzu. Eta gero, bi eta hirugarren ariketak erdiaroari lotuta daude. Hau da, medievalari. Egon zara inoiz erdiaroko azoka batean? Azoka mediabal batean egon zara? Bajartzen duzu bai, ez, noiz.
Eta gero, galdera batzuk egiten zu horri buruz, eta inoiz ez bazen egon, begiratzen duzu marrazki hau, eta hemen hartzen duzu informazioa. Eta azkenik, marrazki hori deskribatu behar duzu, zer ikusten duzun hor, ze animalia dauden, ze madenda, zer saltzen duten, ze musika instrumentu dauden, ze arma erabiltzen dituzten, nola dauden jantzita.